Lehenengoa tretatxo izan zen, da hor ikerketa historiko sakon bat egon zen, urte askotako lana, eta pertsonaia baten biografian sakontzeko taula ez. Eta hau ostera izan da azken urte biotan, 2016 urtetik aurrera Bilbo Hiri Irratian egin ditudan kolaborazio batzuk, kolaborazio horietatik aukeraketa bat egin dugu eta liburu bat osatu da, ez. Hau ja gehiago da divulgazio liburu bat, publiko guztiei begira, publiko zabalari begira, eta historia, Bilboko historia da kasu honetan protagonista, ez. Beitu, berri nik uste gauza asko dakartzala. Gauza batzuk, hemen agertzen dira atal batzuk, segurutik ez dira beste inon agertu. Ez dira asko izango, baina beste kasu batzutan igual ikuspegia da berria, ez? Eta beste kasu batzutan naiz eta publikatuta egon, publiko zabalak, publiko jende gehienak ez ditu ezagutzen, ez? Askotan, igual gelditu dielako, ikertzaileen artean, espezialisten artean, baina ez dira benetan zabaldu, ez? Eta alde horretatik nik uste dut Bilbo eta Bilboko antzinako herriak maite dituen edonork topatuko dituela gustora irakurtzeko pasarteak, eta gainera ikasi egingo dituela segurutik edo jakingo dituela orain arte ezagutzen ez dituen gauza batzuk. Hombre, kasu honetan Bilborako pentsatuta dauden atalak dira, orduan badira adibidez Deustuari lotutako behintzat pare bat atal, uste dut okerraz banago, eta gero badira atal batzuk Bilbo eta 3 albo herriak, 3 elizate zaharrak biltzen dituenak, ez? Orduan, esate baterako Bilboko antzinako ermitak jorratzen dituen atalean, Bilbo eta alboko herrietakoak agertzen dira, ez? Edo antzinako errotak, bardin, ez? Alde horretatik, Bilbok gaur egun biltzen dituen errealitate horiek oso presente egon dira liburuan. Egia da Bilbok eduki duen historia oso aberatsa izan dela, eta ez bakarrik aberatsa, gainera dokumentazio asko laga du. Orduan dokumentazio asko dagoen neurrian gauza asko ikertu daitezke, ez? Gero bestaldetik, pentsatu behar dugu hemen atalik zaharrena prehistoriari eskainita dagoela. Gero badago erromatarren garaiko kontu bat, eta gero ja hasten gara hiribilduaren fundazioarekin, eta hortik 20. mendearen erdialderaino, ez da. Orduan alde horretatik oso esparru zabala da, gauza asko kontatzen dira, eta beste asko gelditu dira kontatu gabe. Eta azkenik beste gauza importante bat, gauza batzuk berez ez dira Bilbokoak bakarrik, ez? Adibidez hor, atal bat dago, prentsaurrekoan aipatu Jose Larrinagaren exekuzioa, baina beste bat dago Aiaiai mutilak euskal himnoa, berez ez da Bilboko kontu bat, eske Bilbon kantatu zen, eta horrek ematen digu aukera esplikatzeko Euskal Herriko historiaren atal bat, eta da, euskaldunek himno batzuk eduki dituztela lehenago. Orain ez dakitze himno daukagun, baina eduki ditugu Gernikako arbola, eta Gernikako arbola baino lehen beste himno bat egon zen, eta Aiaiai mutilak hori izan zen, ez? Bueno, atal desberdinak daude, gauza desberdinak, eta nik uste dut gusto askotako pertsonak, gusto desberdinetako pertsonak asetzeko modukoak. Beitu, salgai liburu dendetan, Durangoko azokan beba jakina, eta okerrez banago prezioa 15 euro. Neko prezio usteot polita dela, holako liburu bikain, ze ikustea besterik ez dago, ze ondo inda dagoen, ze ilustrazio bikaina dauzkan, eta, nik usteot begietatik sartzen dan liburua dela.